Jon Andermanen eta Idoiarekin gaude Amurrio antzokian, Aiara Gazte Music Fest jaialdia bukatu berritan, eta bueno, lehenengo galdera hirukote, zuen lehenengo kontzertua izan da, hau grabaketaren ostean eta abesti berriak kaleratu ostean, zer nolako sentsazioekin atera zaite kontzertutik? Bueno, nire ustez nahiko kontzertu hona izan da, teknikoki zaila izan da, batez ere bostalde jo dugulako hemen gaur, eta batez ere teknikoentzat zaila izan da, baina bueno, nahiko ondo izan da uste dut. Baina bueno, ondo izan da. Urtarrian duela egun gutxi plazatu zenuten zuen lan berriko, lehenengo singela, bideoklip eta guzti, proposamen indartsu bat, bideoklipan ere lanketa berezia eginda. Ze harrera jaso duzue, zuen inguruarengandik, zuen zaleengandik? Bueno, zaleen harrera nahiko ona izan da, Spotifyen eta YouTubeen baita, eta bueno, nahiko gustatu da bai bideokliparekin eta bai abesti berarekin. Horrengo bestia gainera, bizkat berezia izango da, abeslari beste batekin. Kolaborazioa daukagu. Hori Idoia, da. Bai, otsailaren 7an aterako da, plazaratuko da, eta bueno, gogo handiekaz, besterik gabe ezakit horrelako espazio batean egon izatea, eta batez ere gaur adibidez, ezakit eskualdeko musika eren parte izatea, polita da orduan gogoetaz. Eta imaginatzen dut ere, gogoekin egongo zaretela zuzenekoak eskaintzen jarraitzeko, gaur egundoko sasoia erakutsi duzue holtza gainean. Ez dakit ja dagoen nonbaiten idatzita noiz den deriba zuzenen ikusteko izango dugun hurrengo aukera, edo dena dagoen... Oraindik biaren data horiek dauzkagu pizkat kolokan, baina bueno, sorpresa egongo dira bai. Bai, sorpresak datoz, hortxe utziko dugu. Oso ondo hirukote, mila esker eta tentuz jarraituko dugu zuen ibilbidea. Bai, mila esker. Eskerrik asko zuen lanatik, bai. Bai.